bere biziko espio. Arratsaldeko ordubiak laurden gutxi, Los Angelesko erdialdea. Zorionak, jaunok. SPI prest dago ekiteko. Espioi gehiegi. Arratsaldeko 5:17 gutxi, Beverly Hillseko dendagunea. Zenbat denbora etorri gabe izan ere? Egia, espioi lana jostagarria da, baina denbora asko kentzen digu. Zer zabiltzate kexuka, asteburuan Parisen izan ginen da. Parisera, nazioarteko txoro bat geldiaraztera joan ginen. Artelan handien pintura guztia miazkatzen zebilelako. Eta nazkagarri hutsa izan zen. Ez da egia! Pimpirin butiken egun erdiko lana. Pimpirinen lan egiten duten guztiak supermodelo bihurtu dira. Badakit, modako irudi bihurtzeko aukera zain dugu. Aizue, ez alduzu esan aiziarako asti gutxi zen eukatela. Sam, pimpirin butikerako beti dago astia. Kaixo, lan eske gatoz. Tori Pimpirineko gidaliburuak, hauek ikasteak omeni da elkarrizketarako. Elkarrizketak? Gidaliburuak? Eta ezin diguzu lana oraintxe eman, zuen bezero honenak gara? Bai, noski, zuek eta Beverly Hillseko neska guztiak. Zer? Leia handitxoa daukazuen eskak. Tira, Ales, ezerk ez digu eragotziko supermodelo bihurtzea. Gogorik hasi behar dugu. Iruditzen zait, jaitxiera modu hauek batzuetan fizikaren legeak apurtzen dituztela. Eta gizalegearen arau guztiak. Gatozen arira, andereñoak, Londresera zoazte. Gaizkile talde batek munduko diamante handienak lapurtu ditu. Lan tresnei dagokienez, hauek eramango dituzue. Infragorridun kaskoak, titaniozko takoi zulagailudun botak, laser espainetakoa, eta asmatu berri den gailu hau. Gravitatearen aurka propultsatzeko eraztuna. Sorteon, andereñoak, eta gogoratu, bup, zuekin dago. Arratsaldeko 5:05 gutxi, Londresko zubia. Ongi, lan tresnak ondo dabiltzan probatzen. Infragorridun kaskoa ondo. Kontxo, Londresen goiz iluntzen du gero. Giratu kaskoa, Ales. Honela asko zobeto. Ondo dabil. Entzun, Pimpirin butikek Londresen daukat denda nagusia. Ze moduz lana azkar bukatu eta ara joaten bagara aholku eske. Burutapen bikaina, Clover. Diamante lapurrak ezkerraldean. Zer zen hori? Ez dakit, baina diamante lapurren kanbio irantz doaz. Ikusi duzue hori? Bai, eta albistegiko horiek dena filmatu dute. Londresko kanpoaldean gaude. Lege hausteen aurkako erakunde miragarri batek diamante lapur armatuak atxilotu ditu. Eta hemen daukat erakundearen bozeramailea, Geraldine Husk. Arratsaldeon guztioi. Nazioarteko superbabesa gara, SPI erakundea. Nazioarteko lege hausteen aurkari berriak ikusten ari zarete. Nazioarteko lege hausteen aurkari berriak? Eta guzar gara ba, putsaren urrengoa? Eta orain zuen baimenarekin, gaizkile lege hausle hauek gure segurtasun handiko kartzelara eraman behar ditugu. Jerrik baote du honen berririk. Deitu egin behar diogu. Hemen naukazue, andereñoak. Jerry! Zerbait gertatzen zela ohartuta etorri naiz, eta SPI erakundeari buruz, zeuek bezain harrituta nago neu ere. Espioitxo hoiek hain dira moñoñoak. Kai,
Kaixo, Clover naiz espioian neu ere. Zer? Asterik bai kontuak esan eta elkarri telefonoak emateko? Kendu paretik. Barka iguzu. Hortaz geroako hitzekingo dugu? Aizue, ikusi duzu tatuaje beldurgarri hori? Barka, Sam. Clover, lerdea dariola ikusten ari nintzen. Zer egin behar dugu, Jerry? Tira, hemen ez dute gure beharrik. Beraz, etxera itzuliko gara. Lege hausteen aurkako talde miragarri batek diamante lapur armatuak atxilotu ditu. Oso bitxia da. SPI erabat ez ezaguna zen gaur arte. Eta orain albistegi guztietan dago. Nire ustez pozik egon behar genuke. Beste erakunde batako ia bup bezainona oso espioi tentagarriekin. Eta lan desente kenduko digute. Bai, aisiarako denbora gehiago izango dugu. Eta guztia beharko dut pinpirineko gida liburuak buruz ikasteko. Ea, ikus dezagun. Arduraduna ez dago. Kutxa ez da irekitzen. Eta antezko zapata marroiak agortuta. Zer egingo zenuke? Denda itxita dagoela esan? Ez, Ales, trampa bat da. Pinpirinen kolore beltza baino ez da saltzen. Jakina, banekien. Uste dut? Barkatu etetea, andereñoak, baina larrialdi bat daukagu. Jakin dugunez, Mexiko berrian, Los Alamosen, armalantegi bati eraso behar diote. Kitxo gure tarte libreak. Goizeko ordubiak 10 gutxi, Los Alamos, armalantegia. Begira! SPIko Geraldine prentxaurrekoa ematen berriro. Ies egitea lortuko genuen SPIren trebetasunagatik izan espalitz. Ez dut ulertzen, aurre hartu digute berriro. Ikusi duzue hori? Bai, atxo itxusi horren antzabanu, neu ere gaizkile bihurtuko nintzatekeen ziur. Ez, Ales. Emakume horrek diamante lapurraren tatuaje bera darama. Eta? Jende askok ditu antzeko tatuajeak. Kaixo, ni naiz berriro. Eskerrak eman nahi dizkizuet guri lan apur bat kentzeagatik. Lengoan barkatu egin nizuen errespetuaren izenean. Baina hau gehiagitxo izan da. Utxaren urrengoak sentitzen hasita zuek ere? Bai, SPI bu baino hobea da agian. Tira, neska, hemen dagoeneko ez daukagu zerekinik. Ni neu oso pozik nago eskolara itzultzeagatik. SPIren kontu hori zeharo aldrebesa da. Eta are aldrebesagoa bihurtu da. Ongi garbi dago, mundua erotu eginda. Utzi asmatzen, etzenekiten gaur SPIren omenezko eguna zenik, gertakari guztietatik kanpo zaudete beti galtzaileok. SPIren omenezko eguna? Entzun denok, SPIkoek estatu kolpea eragotzi dute zanbanan hau artean. Ez dut ulertzen, Jerrik ez dugu jakinarazi estatu kolpearena? Honengatik agian, begira, Jerriren linea deskonektatuta dago. Jerry, ze gertatzen da? Tamalez, albiste txarrak ditut neskak. SPIk bupen porrota eragindu. Zer? Baina nola liteke hori? Kontua da, SPI bup baino hobea dela. Jada ez gara espioiak hortaz? Ez ba, Ales. Hain zuzen, baliteke gehiago elkarrez ikustea. Ez. Batzuetan, erabat amorragarria izan bazara ere, zure hutsa nabarituko dugu. Bai, tira, barkaitazue. Begian zerbait sartu zait. Ezin dut sinetxi hau gertatu denik. Tira, hemen alferrik gaude. Irudiok SPIkoek estatu kolpea eragotzi zutenekoak dirudite. Baniri gerrilari hoiek ezagunak egiten zaizkit. Bazato, Sam?
Zoazte aurretik, elkartuko nahi zuekin gero. Guazen ba, pinpirineko elkarrizketarako arropa aukeratuko dugu. Zergatik ez? Izan ere, ez daukat beste zereginik? Irudia handitzekoak baliteke zerbait argitzea. Nik uste nuena, tatuaje berbera biek. Orain hautsak alderatuko ditut. Kendu paretik. Ies egitea lortuko genuen. Eta orain tonu berean ipinita. Kendu paretik. Ies egitea, ies egitea. Hori da, pertsona bera dira. SPI-koi bizitatxo bat egingo diet. Goizek ordubiak 4 gutxi. SPI-ren egoitza. Hau Geraldinen bulegoa izango da. Larri. Bai bitxia, zergatik dauzkate eurek eragotzitako legea usteen lekuen planoak. Legea usteak eurek burutu dituztelako agian. Diamante lapurrak! Buk desagerrarazteko plana ezin hobeto atera da. Eta orain mundua mendean dugu. Bigarren urratsari ekiteko ordua da. Prestatu hegazkinak. Berehala, Andrea. Goizeko 3:20 pasatxo, Cloverren etxea. Zer da egokiagoa? Zetazko blusa beltza artilezko gonarekin, ala artilezko blusa beltza zetazko gonarekin? Kaixo, Alexi ilargira deika. Barkatu, Clover. Bupeko kontuak unkituta nauka oraindik. Utzi ba unkidurak. Moda krisialdi larria daukaguta. Kaixo? Clover, Sam naiz. SPI-koek asmo maltzurren bat dute. Etorri lehen bailen haien egoitzara. Entzun, Sam, espioien kontu hori azten hasi behar duzu behingoz. Zeure osasunaren mesedetan. Ez, Clover, entzun mesedez. Sam? Akabo, Samek burua galdu du. Erokeriaren bat egin aurretik, geldiarazi egin behar dugu. Kaixo! Hegazkinak prest, Andrea. Ederki. Ara, nor daukagu hemen? Dirudienez bigonbidatu berri ditugu. Emakume oso lanpetua naiz, beraz, mesedez, esan bizkor zer nahi duzuen. Ba, Sam gure lagunak burutazio txoro bat izan du. Zuek asmo maltzurren bat... Kontua da, gure lagun Samek ez duela onartu nahi jada ez dela espioia. Beraz hemen ikusiote duzuen jakin nahi genuen. Ez. Eta orain barkaita zue. Clover, begira. Samen bezederra da. Orduan, joan egingo gara. Ele, izpia ropa uskurtzailea. Ez omen zituen urak hartzen. Eroso, neskak? Nik kafesnetxo bat gustura hartuko nuke. Sentitzen dut, ez daukagu. Zortea duzuen, neskak, zeuek probatuko duzue lehen aldiz gravitate kabina abiada guztian. Mil esker, baina ez. Eta zergatik ez, abiada txikian hasi eta handitzen joan. Zergatik hau guztia. Bupeko espioia izan nahi nuen. Baina nintzen behar bezain santu jalean onbait. Beraz SPI sortu nuen bupen porrota eragiteko. Eta orainen hau inork geldiaraziko, munduko diru erreserba guztiak lapurtuko ditut. Etzara zeurearekin aterako! Nator bat zurekin. Hau indar guztian ipinitakoan, gravitate kabinako tapizeriaren zati bihurtuko zarete.
hartu nahi! Are gutxiago poliesterrezkoa! Saiatu saboia kolpatzen! Bat, bi, hiru! Adinago dabil! Hobe zerbait pentsatzea, bizkor! Baina zer? Laser Espainiatakoa bakarrik geratzen zaigu! Hori da, Ales! Zuzendu laserra panelerantz eta egin tiro! Kanpora azkar neskak! Geraldini bu pixka bat dastaraziko diogu! Egon! Pesederrean larrialdi botoia sakatu behar genuke! Jerri entzuten balego ere! Ite jauna, Ales! Eta orain, SPI astintzera! Antza, baten batzuk arropa berriak erostera doaz kartzelara. Azkar, goazen hegazkinak aireratu aurretik! Berandu gatoz, gelditzeko modua asmatu behar dugu. Ha, honek lagunduko digu. Kontuz, Ales! Hori data, Ales! Orain giratu eta tira beste hegazkinari! Bizkor, nire hegazkinera denok. Banku Federalera iritsi behar dugu. Eta neskago gaikarri hoiek zer? Ez kezkatu. 5 minutu barru ez usteko handi bat izango duten lekua lehertzen denean. Neskak! Arazo izugarri bat daukagu! Zer? Lehergailu bat! Bizkor platere galerira azkar! Az eskapada! Desagertu egin dira! Atzean utzi ditugu! Eta begira, buruz beradoa zarroputzoiek. Zelo txagabeak. Ez dira eurak buruz beradoa zenak. Eutsi, funtzionatuko aldu. Bidaia hon, neskak! Ez da horren erraz desagertuko. Ez dakit nola irten zareten platerre galaritik, baina nire mutilek ez dizuete horren erraz ies egiten utziko. Morroi hauek jaioak dira benetan. Uste dut badakidala, Sam. Azkenean ez dugu erastun itxusi hau erabiltzeko aukerarik izan. Ikaragarria zara. Martxan gravitatearen aurka propultsatzeko erastuna. Hori zakar portatzeagatik gurekin. Neskak, Geraldin lotuta badago? Norrari da gidatzen.
deizuela, neskak. Lan ordain ezina egin duzue. Jerry! Arratsaldeko 2:20 pasatxo, Waikiki hondartza. Gustura zabiltzate, neskak? Bai, primeran. Mil esker, Jerry. Jerry kase opari ederra egin digun bub salbatzeagatik. Eta badakizue, zirrara guztiarekin, pinpirineko lantentela gaztu zaitagoeneko. Bai, nork behar du egun erdiko lanik nazioarteko espioi izan da egun osoz. Jerryk ekarriko teliguke beste freskagarri bana. Nora joan da? Barkatu, neskak. Bapateko larrialdia Siberian. Siberian? Gidali buru txatxurik ikasi beharrik ez behintzat. Bere biziko espio... Arratsaldeko 2:04 gutxi, Los Angelesko erdialdea. Zorionak, jaunok. SPI prest dago ekiteko. Espioi gehiegi. Arratsaldeko 5:17 gutxi, Beverly Hillseko dendagunea. Zenbat denbora etorri gabe izan ere? Egia, espioi lana jostagarria da, baina denbora asko kentzen digu. Zer zabiltzate, kexuka, asteburuan Parisen izan ginen da. Parisera, nazioarteko txoro bat geldiaraztera joan ginen, artelan handien pintura guztia miazkatzen zebilelako, eta nazkagarri hutsa izan zen. Ez da egia! Pinpirin butiken egun erdiko lana. Pinpirinen lan egiten duten guztiak supermodelo bihurtu dira. Badakit, modako irudi bihurtzeko aukera zain dugu. Aizue, ez alduzu esan aiziarako aste gutxi zen eukatela. Sam, pinpirin butikerako beti dago astia. Kaixo, lan eske gatoz. Tori pinpirineko gidaliburuak, hauek ikasteak omeni da elkarrizketarako. Elkarrizketak? Gidaliburuak? Eta ezin diguzu lana oraintxe eman, zuen bezero honenak gara? Bai, noski, zuek eta Beverly Hillseko neska guztiak. Zer? Leia handitxoa daukazuen eskak. Tira, Ales, ezerk ez digu eragotziko. Eta are aldrebesagoa bihurtu da. Ongi garbi dago, mundua erotu eginda. Utzi asmatzen, etzenekiten gaur SPIren omenezko eguna zenik, gertakari guztietatik kanpo zaudete beti galtzaileok. SPIren omenezko eguna? Entzun denok, SPIkoek estatu kolpea eragotzi dute Zanbanan uhartean. Ez dut ulertzen, Jerryk ez dugu jakinarazi estatu kolpearena? Honengatik agian, begira, Jerryren linea deskonektatuta dago. Jerry, ze gertatzen da? Tamalez, albiste txarrak ditut, neskak. SPIk bupen porrota eragindu. Zer? Baina nola liteke hori? Kontua da, SPI bup baino hobea dela. Jada ez gara espioiak hortaz? Ez ba, Ales. Hain zuzen, baliteke gehiago elkarrez ikustea. Ez! Batzuetan, erabat amorragarria izan bazara ere, zure hutsa nabarituko dugu. Bai, tira, barkaitazue. Begian zerbait sartu zait. Ezin dut sinetxi hau gertatu denik. Tira, hemen alferri gaude. Irudiok SPIkoek estatu kolpea eragotzi zutenekoak dirudite. Baniri gerrilari horiek ezagunak egiten zaizkit. Bazato, Sam? Zoazte aurretik elkartuko nahi zuekin gero. Guazen ba, pinpirineko elkarrizketarako arropa aukeratuko dugu. Zergatik ez? Izan ere, Ezko supermodelo bihurtzea, gogorik hasi behar dugu.
Iruditzen zait, jaitxiera modu hauek batzuetan fizikaren legeak apurtzen dituztela. Eta gizalegearen arau guztiak. Gatozen arira, andereñoak, Londresera zoazte. Gaizkile talde batek munduko diamante handienak lapurtu ditu. Lan tresnei dagokienez, hauek eramango dituzue. Infragorridun kaskoak, titaniozko takoi zulagailudun botak, laser espainetakoa, eta asmatu berri dugun gailu hau. Gravitatearen aurka propultsatzeko eraztuna. Sorteon, andereñoak, eta gogoratu, bup, zuekin dago. Arratsaldeko 4:05 gutxi, Londresko zubia. Ongi, lan tresnak ondo dabiltzan probatzen. Infragorridun kaskoa ondo. Kontxo, Londresen goiz iluntzen du gero. Giratu kaskoa, Ales. Oh, honela asko zobeto. Ondo dabil. Entzun, Pinpirin butikek Londresen daukat denda nagusia. Ze moduz lana azkar bukatu eta ara joaten bagara aholku eske. Burutapen bikaina, Clover. Diamante lapurrak ezkerraldean. Zer zen hori? Ez dakit, baina diamante lapurren kamio irantz doaz. Ikusi duzue hori? Bai, eta albistegiko horiek dena filmatu dute. Londresko kanpoaldean gaude. Legea usteen aurkako erakunde miragarri batek Magun, arduraduna ez dago. Kutxa ez da irekitzen. Eta antezko zapata marroiak agortuta. Zer egingo zenuke? Denda itxita dagoela esan? Ez, Ales, trampa bat da. Pinpirinen kolore beltza baino ez da saltzen. Jakina, banekien. Uste dut? Barkatu etetea, andereñoak, baina larrialdi bat daukagu. Jakin dugunez, Mexiko berrian, Los Alamosen, armalantegi bati eraso behar diote. Kitxo gure tarte libreak. Goizeko 2:10 gutxi, Los Alamos, armalantegia. Begira! SPiko Geraldine prentxaurrekoa ematen berriro. Iaz egitea lortuko genuen SPiren trebetasunagatik izan espalitz. Ez dut ulertzen, aurre hartu digute berriro. Ikusi duzue hori? Bai, atxo itxusi horren antzabanu, neu ere gaizkile bihurtuko nintzatekeen ziur. Ez, Ales. Emakume horrek diamante lapurraren tatuaje bera darama. Eta? Jende askok ditu antzeko tatuajeak. Kaixo, ni naiz berriro. Eskerrak eman nahi dizkizuet guri lan apur bat kentzeagatik. Lengoan barkatu egin nizuen errespetuaren izenean. Baina hau gehiagitxo izan da. Utxaren urrengoak sentitzen hasita zuek ere? Bai, SPI bu baino bea da agian. Tira, neskak, hemen dagoeneko ez daukagu zerekinik. Ni neu oso pozik nago eskolara itzultzeagatik. SPIren kontu hori zeharo aldrebesa da. ante lapurra armatuak atxilotu ditu. Eta hemen daukat erakundearen bozera mailea, Geraldine Husk. Arratsaldeon guztioi. Nazioarteko superbabesa gara, SPI erakundea. Nazioarteko legea usteen aurkari berriak ikusten ari zarete. Nazioarteko legea usteen aurkari berriak? Eta guzar gara ba, putsaren urrengoa? Eta orain zuen baimenarekin, gaizkile legea usle hauek gure segurtasun handiko kartzelara eraman behar ditugu. Jerrik baote du honen berririk. Deitu egin behar diogu. Hemen naukazue andereñoak. Jerry! Zerbait gertatzen zela ohartuta etorri naiz, eta SPI erakundeari buruz, zeuek bezain harrituta nago neu ere. Espioitxo hoiek hain dira moñoñoak. Kaixo, Clover naiz espioian neu ere. Zer? Astirik bai kontuak esan eta elkarri telefonoak emateko? Kendu paretik! Barka iguzu.
Hortaz geroako hitzekin dugu? Aizue, ikusi duzu tatuaje beldurgarri hori? Barka, Sam. Clover, lerdea dariola ikusten ari nintzen. Zer egin behar dugu, Jerry? Tira, hemen ez dute gure beharrik. Beraz, etxera itzuliko gara. Lege hausteen aurkako talde miragarri batek diamante lapur armatuak atxilotu ditu. Oso bitxia da. SPI erabat ez ezaguna zen gaur arte. Eta orain albistegi guztietan dago. Nire ustez pozik egon behar genuke. Beste erakunde batako ia bup bezainona oso espioi tentagarriekin. Eta lan desente kenduko digute. Bai, aisiarako denbora gehiago izango dugu. Eta guztia beharko dut pinpirineko gida liburuak buruz ikasteko. Ea, ikus dezakegu.